hau atea ondo, hau da baiata. Heldu jon. Bere trastek eta hartzeko zein behar den? Ara, ba. Baina, Maikros, lau! Baina kontuz, baina izago! Gauza hauek eiteko eta... Bai, Carmen, laundu jan! Jasoz, laundu jazu, laundu jazu! Tximaz, utzi zakamara eta laundu jak! Kendu, aipatik! Haltxiai, eure baten disgusto bat izango jauriek eta! Goizeko lautan pasatzu nau, Jesus Maria! Baina ez aian bat irigita daula! Ola, ebili berri gabe? Ze galduzun ba, takilan ze utzizun ba, ola, gau ez ola ibiltzeko? Txankletak eta txampua eta olakoak hartzea, etorriatzen gau ez? Eositzala txankletak alemani, merki askoak izango jan, Baina olako zirkoa inbiarrik etzakan. Anna ba! Aiama, huez alden! Aiama! Jose Angel iribar! Jose Angel, kaixo! Aiama, que me da! Launa, jakin reuma dakatela eta... Mama ikia, baina... Aiama, bai gizona etxeako maukua! Aiama! Buruxo! Nire bai, zen moz? Zaustarra eta oiotarra. Aiama, eskuekin gaina nola heltzeun, Jesus! Be atletikekoa baita, ni realekua, eta, bueno... Gontxo. Atra! Bueno, bale, ez da, aitana esan beharrik. Bueno, beste musu bat. Eta nahi batez? Zuri ez. Bai, guatzen naiz, bai, oingo kontua ez da bakarrik. Ara, gubitok, launak izan gatuna, lagunas con derecho a roce. Ez kasuekin. Ez tio zuelako... Oain ez kasetel dezu ordun eskuik, lasai asko moitzezian ba, Jesus. Kutsi eskuk. Mira, oi, puskak, baino. Artrosisak eta jota. Bai, artrosis. Bueno, etorri, pixka bat erakutziko izuet eta... Oso ondo. Jose Angel, zorionak, Bai, mila esker. Zuen omenadia... 50 urte pasaiala, zu aurrengo Errez esatea, Nola pasatzean den. Azkarre, Ze errealatu zizuten, ez bai genuen ikusio, ze... Klubak berak nire kuadro bat, gaztetako irudi batekin. Atezain jantzita noski, beltze jantzita eta... Betiko argazkitzea. Beltzeko hori nintza daukat. Guanteatzuk ez aldizun erra. Baita ere, bi pare. Guantia, bueno, ez zaizu gaizki, etorriko txitxarrua labetik ateatzeko eta, ondo, itxasoa ateatzea. Hori da. Itxasoa. Ez, gutxi. Errespeto izugarria da itxasoa. Nik ondartzaldetik eta hor... Jose Angel, estilo ibaldakat nik portero izateko, Bai, horretik eman aldian. Gu, badakizu, Andranik aldeara izugarria daukago, Atezain jauna ditugu, Bai, Aber zeiten duen honek, eintzan egin berrekoa. Hau zein deu? Oain, Javi Martínez, 40 milioi horiek diala eta kantera zatzeko, eiteko, bultzatzeko. Hemen zatuko dugu. Hemen inbertituko dugu, parte handi bat. Hortan kaldera bat, naukan. Honek baukaba galdera diteko askoa. Ai, Jesus, hartzane horren zea. Nesken kantera ere kontu ingo deu, o bakarrik mutilentzako izango diru hori? Ez danantzako, hori arroia hitz egiten dugunean dana sartzen da, eta atletikeko neskake gurea dira. Atletikeko neskake, que jasu da la camiseta, Asko, eta oso ondo. Oso ondo. Firma batako aldiazu. Nola ez, ba. Faja Josi berri jala mertzerin, Zautzeko mertzerin, azken portune azten bada, Zeo zertako balio badizu, Bai, balioko ez dit, sus, firma ikierri politiak azu hendik, Porra txiki bat iten egia, euro bat baldakazu suelto. Zeo zehongo da, bai. Bai. Nik emaitzarik ez dizuete, emango. Emaitza, esan behar da? Venga, bi botako izkiz baten partez. Resultatua? Resultatua, bueno, nik uste dut guk erabaztin gorela. Baina zenbat? Atezaina esana naiz, eta orduan, ez nahi ere atezainak hola sufritzea gehiagi, eta esango nuke, utzata bat. Eta ze delantero izan zen utzukola peligrosona? Bueno, bi euki ditut, bat Amancio eta bestia Cruyff. Ontxo? Johan Cruyff? Bai, Johan, bai. Oso ona zen. Amancio Prada kantantia? Prada, ez. Prada, kantantia. Hori Prada, de Amancio Prada. Bueno, Jose Angel, eskerrik asko. Ema jose moixu elkarri, eta ni banua, berri nauta. Bueno, zurire mago izut, Bueno, Jose Angel, que majo, chico. Berri txu, destelako etxea jutako. Bai, ondo hartu Ondo hartu aldezu, bai? Bai, bueno.